Kaixo txoriene, astelen on, zigor idurrieta, oizelako begixak. Txe, azte buruan neiko txintxo ibilinaz loin danator. Ez dut entzun neiko hori hortik, Bentan. Bai, deitxo hostia da, zurek idia ikusi otor, eskina baten, ez dakize. Eskina baten? Bai, hori egia da. Jauzin zinelata. Ez, miakin. Txixaguria sartu jakon, baster... Bai, bueno. Goizeko ordu txikitan. Umezain ibilen naiz, ez, nien hasi zen. Txikitxon bat izango za, baina zigorrez. Bueno, dana darakua, gaur astelena da. Gai? Eta, astelen, veganoak dauzkagu. Hau da, barazki jaleentzako, errezetak eta mundu guztientzako baita ere. Hori da. Guk gaur, inbio bi errezeta barazki jalientzako da veganoentzako, nik behintzat ez dut ez arrautzik ez esnerik erabiliko, hemen txaukat esne aputxo bat, baina almendra esnia da, eta hau, kartoi lodi hau ematen da honek, tofua da. Ez orduan hau ez gero, gaiatan genozkan, edari vegetala da, Patri, nik enekiena da, bakizu... Hortan zabize, aragea ezin da izan, esnia ezin da izan... Hori frantzian hasi zala, nik enekien, kontako zu gero, baina mutio hau errezetan sarreria indio. Barkatu, emozionatu egiten, azte buruan txena honez. Ikusten dut. Nik inbiot, tofu, katsu, kurria. Izena autentikoa. Katxu nane asko gustatzen zen. Ez da horreneko katxu egiten duena txorien, Bueno, kontako zelan engoten. Lehengo tipula berakatza asenarioak da jengibria txikitu eta olixo apur batekin erregoziko itxugu. Gortzitu dauzenean, kurria eta kurkuma gehitxu. Gero soja saltxa, estia, tomatia eta salda botako 10 minutu suerteniai kosinatzeko. Bitartian tofua xerratan ebakiko, paper apur batekin lehortu eta irinetik, esnetik eta ogi birrindutik pasauko, frijitxu eta gorde. Eta gero, kurri saltxa birrindu ingo, sartaginera voltatu apur bat kosinau, eta arroza jarriko oinarri bezala plater baten, saltxa aldamenian, tofua gainean, eta zerbitzauko perrexi apurtxo batekin oran freskua gainetik. Beraz, ez dut adibetxu, baina ez dut aipatu, baina arroza inbiot. Oso ondo, bikain. Hemen txez. Arroza maite dugu. Bai, eta pixkanakoa, gure ganatzen ari garen tofu ere, maitatzea iritsiko gara. Ze egia da, tofuaren inguruan hainbat eta hainbat errezeta egin izan ditugu, esateko gutxi geratzen zaigu bere inguruan, bakizu hor B1 vitaminan aberatza dela, proteina asko dauzkala, zapore neutro daukala, orduan edozerekin kombinatu dezakegun zerbait da. Poltsikoarekin, poltsikoa niko esan dezagun prezioz ere ondo goten dana, eta, horren nik uste dut munduko barazki jaleek gehien, erabiltzen duten proteina iturri handienetako bat, tofua dela, ez? Sojaren landaretik eta torre, eta hori. Ez pentsatzen, da jendeak pentsatzen dago, tofuak, harina dela. Eta tofuakin da, barazki jali izaten bazara, hori ez? Ezin zarela lodi egon, barazki jaliak, askoz hori ez, osasuntxua dela, eta ez da usetan, azkenean, hau bai, gero, frijitxu inbidogu, sartu jotzagu bai, hor bere bizitza, beraz, eta, Patri, badaukat, gaurko egunerako ero, igual, datorren astelenean ingut. Badaukat asmoa, gozogintzan ere, gozogintza vegano egin dezakegu, ez? Egin dezakegu horrelako, osteiralean egin genuen bizkotxo bat, egin dezakegu arrautza gabe, eta era veganoan. Horrek, azukre pila badauka. Barazki jalea izateagatik, ez du esan nahi koipeak eta beste koipe vegetalak eta azukreak sartu ezin dituzunik. Orduan, jentea, uste hori barazki jalea gargala egon behar duena, ez du zertan. Ez argalaua, argalaua edo dixaba, baina hori osasuntxua dela eta ez da usetan. Ez, hori, zu vegano izaten bazara, aldozu hori lekaliak, barazixak eta elikadura osasuntxua jarraitzu, edo aldozu patata frigitxua jan egunero da veganoa, za? Jana dituzu, haulako zenbat prestaketa badauden janari prozesatuarenak, nahiz eta animali jatorriko ez errez izan, horren osasuntxuak ez direnak. Orduan, kontua da, barazki jalea izan, oro jalea izan ero, osasuntxu jan behar dela, eta, osasuntxu bizi baita ere, beti ez duguna, ez da bakarrik jaten duguna. Baizik, eta gero egun guztia
sofan botata baldima gaude, hor egon behar da bakarrik, azkenean bakuzu egunean ordutxo bat erolan, txorien ikusten, eta ero pixkate hori bai, informatiboak etorrela mundua zelandan jakiteko, eta gero, muitzera ipurdea, ero pasioan, kirola ikera, igeritea, nahi duzuena. Baina, bueno, ordutxo bat, telebista, bai, txorienez. Beti, ETV bat? No sé, beste kateri badao. Eta gero beste lan aieran, kastrauta dauzkat, dana, kanpo da. Eskatu bat pesagertzen ez da? Ez, dana kenduta dauzkat. Oine, bueno, guke umei eta, bueno, guke egia esan euskeran kontua eta etxean da gauza bat, bueno, etxean eta gure inguruan, da beti, ez, umeekin, burrukan ez, egia esan gurek, erdera egia esan inguruan ez dute asko entzuten, baina, bueno, normala moduan, eta grazioso izateko erderaz botatze dituzte, ze bera jendako bada biurrikeri pixatolan, ez? Eta nik, telebista eta normalean ETV jartzen diet beti, eta gero, gaur egun aukera dago beste kate batzuetako marrazki bizunak ikusteko, baina hizkuntza zuk aukeratu dezakezu. Orduan hor, hizkuntza askotan, gehienetan inglesez egotena, Doraemon beste kate batzuetan Euskal Telebistan ez dagoenen Japonea entzuten du eta grazia ezin egarrik. Doraemon oso parregarria da, Patri. Zati itxen dozu negarren eska? Tipulagatik, ez da zuregatik, Bale. Alko nagoen negari, baina. Ez. Asko, Patrizia, biteli. Egia esan, Doraemon ikustea hizkuntza bere, Son Goku bere hizkuntzan. Azpitituloekin edo holan. Ez, bere hortan, azpititulo gabe. Super parregarria. Ziur hemen japoniarren batek esaten dela, bai, ez behitu holan iken da, Zelan? Zuk inozu moruan. Antzeko, baina egia da oso tono igoerak dauzkate, eta ondia dauzkate, ez? Eta, parregarria bada, eta gainera, Son Goku berez, hor batzutan parra egiten duzunez, hizkuntza nahiz eta ez errez ulertu, interesgarria da, benetan, ni gustatzen zait, eta animatzen zaituztet, hor mandoarekin jolasteko, aukera gaur egungo telebistak gehienetan jatorrizko hizkuntzan entzuteko olako programak, eta hori esan. Eta Doraemon, japoniarra da, eta errezeta honen jatorrixa, bebai, japoniatik dator. Azkenean, katxukurria edo, kurri japoniarra, kurria entzuten dozunean, etorten gatzu burura, igual, India, ziur, erresuma batua, bebai, baina Japonia eskatzen burura etorriko igual. Joan San urtean ingauen, kurri japoniar bat, baina ez da holan lehen etorten gatzula burura. Orduan, bebai, badau, kurria jateko itxura. Eta beste jendeari etortzen zainean, kurri entzuten duenean, hautzean. Bai. Ez, beti hautzean ez, normalean ze hemen lehenengo kurriak eta, ni behintzat sukaldean dezagutu nituenak eta izan ziren hautzean, baina berez, asko pastan erabiltzen da. Ez, eta kurri asko erabiltzen dituztenak horre, olako potoak izaten dira, olako ore lodi bat izaten da, eta horrekin, neurriekin jolasten jun beharra, baina horrela izaten, eta beti danei datorkigu hori, India hori, eta gero hautzean. Eta ez du zetan hautzean izan behar, eta gaur egun zorionez, eskuragarri ditugu horrelako potoetan kurri ezberdinak, eta egia da... Tailandian egon nintzen, Tailandian bai kurria itxen daue asko, eta udan, itxen zen zure horia, hori freskoa saltzen dagoela gaur egun pototan, hori zukzeiko etxia. Hau da, martorrixakin, berakatzakin, olixuakin, da horan, osagai desberdinekin, zaukan, 25 osagai baino gehixau, eta itxen zinun, zure kurria, oin. 25 osagai die, batzuk bakarrik erosi bitxuzu hau gramutxotan, orduan, askotan askoz berosua da, olako gauzak eta... Beste bat da, jendeak pentsatzen duena, kurria bera espezie badala, baina kurria da espezie nasketa ezberdin bat, ez? Eta hor bakoitzak, han Indian erazaten da, sukaldari bakoitzak izaten duela bere kurri berezia, eta munduan zehar kurri ezberdinak daude, eta horietako batzuk ekarri izkizugu, hemen Bindalu kurria dago. Bindalu kurria, gaina hori kurisidadea da Portugalekoa dela. Portugalekoa da, hori da. Ez dala Indiakoa, ez? Bindalu eta kurria entzuna, lehen hiriburu etorte jantzuna da, ez dakit, New Delhi edo, Bombaien edo asmatutako kurriren bat, edo Bindalu izeneko herriren baten. Pipermin fresko zehindakoa da, pipermina desente botatzen diote, beraiena piripiria, orduan baita Portugaldarre badaukate, horre pikante puntua gustatzen zaie. Kurri errioxar bat.
Erreixan bebai asko gustatzen den solan pikantia. Honekin, zango alegria riojana batzuk ekarri, eta horrekin kurri bat, ostra, izerdi batzu botako lituzkete. Ero, zeatik ez, gure piperminarekin ere, egin zuten, hemen txorienen izan genituen batek duela 5 urtero, egiten dute piperrautza mina Ibarrako piperrekin. Hori, hasi ziren egiten hemen badago enpresa bat, eta egiten dutena da, piperrautza egiteko erabiltzen den sistema berdina, baina hemengo, Ibarrako piperrak, gero horre piperminak utzi gorritzen, gero betiko pipermina esan dana, gero lehortu, eta behin lehortuta eotu, eta utza. Eta probatu duzu? Txorienen izan genituen, eta hemen, badauka, ez da piperrautza, beste zapore badauka, ezberdina da. Ez dauka zapore ketu hori? Ez ezberdina da, eta badauka piperminan zaporia. Badauka, honek, Ibarrako piperren zaporia, ez? Orduen, mendi musu bat aranekoei, hemen izan ziren, eta egia esan ni produktu gustatu zitzaidan, eta oraindik etxean poto bat daukat, erosi izan du dela, eta irauten du honek, Eta kontua da, gure esan dezagun, gure despensa ero betetzea, ero osagai ezberdinekin hornitzea, beti interesgarria dela, eta ero tarte atera behar dugu guzti horiek erabiltzeko, noski? Bai, ez azkenean, pototan eta saltzeituzte, 25 gramokuak edo izeten die. Ez, 30 gramotxo, 25 hortik ibiltzen die. Eta askotan nik ikuste ditut, espeziak eta saltzeko hau, granelian saltzeituzten. Nolako herrietan dolok, baina. Baina, hemen bebai, granelian erosi aldozu. Nik ez dut aurkitu hemen granelian. Bilbon badau bat, granelian saltzen dagoela dana, azuk arroza erosi zeike, baina espeziak eta... Espeziak baita ere? Bai, espeziak baina. Euskazu, orduan, nik pentsetan dut, nik igual kurria, edo ez dakit, imaginau nerea mamak. Hau programi ikusten dago da, gureko naben progu, baina gero, zeitxot potetzar oso batekin, ez? Segure badozu, errazta bat dastatu, eta igual bakarriko jarakada bat biozu, baina gero jendiak uste ditxu, ez dakit, urtietan eta urtietan espezia pila, armaixuan galduta. Estilo inoiz iraungitzen. Hori da. Iraungitu, ez txarto jarten da, ez dutzu esabeleko minik itxen, baina horrek aztenean galtzen dau bere indarra, zaporia eta usaina. Orduan, gomendagarrixa dana da, hori. Gomendagarrixena da, momentuan ehotzia. Baina kurriakin, sosai izango zen, pila bat osagai bitxuzu ehotzia, azkenean erostia eta alik eta hori, freskuen. Eta esposue asko erabili bier, igual granelian da, naiz eta gutxi izan, bituko jarakadatxo bat. Edo derrigortu norbera erabiltzen. Hori, nik etxean egiten du. Edo lagun bati oparitu. Baina izos gaiuan egiten du, noizean behin nolako garbiketa bat, eta, hango gauzak, naiz eta pentsatu ez da izan ateratzen joan, eta nik errezetak ikusten ditu danean espezia honek, agurtu egiten hau, ezagutzen hau, ea eki zen moduz damen galdetzen dit, eta eki 9 urte dauzkaia, eta esaten hau erabili behar du. Eta esan duguna, horrelako bindalo kurri bat urte batzuta gero, bilakatu alda, horrelako mandras kurri batean, asko suabea badala, ez duela pikatzen. Hori bai dala indiakoa. Indarra galtzen du, mandrasa, gaina koloreak gorrizka da. Madrasa da. Madras. Bai, ene gabe. Madras. Pagizu lehen inglesia esaten nuela nik beti, oindala 5 urte berte. Zein? Inglesia. Has ido a la iglesia esa, da, iglesia, ene gabe. Ez dut zuzinistan. Serio, eta hori handik gaur egun burura, itzegin behar du norbaitekin erderaz, eta Elisa baten inguruaz, inglesia etorreko zen lehengo burura, eta erosan dut, zidor, iglesia. Baina hori da, guk nola juten gara, guk piztinara juten gara, eta berez piztina, zina. Bueno, baina idazten dugunean WhatsAppeko kuadrilan, gaur nordoa piztinara, eta beti danok idazten du tearekin? Piztina. Benetan? Hombre, piztina da, ez? Piztina, txarto hitz egiten dozunarako, bai? Listo, hori. Ok. Jetxiko aputxo bat sua, eta hemen txen, naiz eta satixako lan espota oso txikixak, azkenean gero saltzia birrindu inbieu. Beraz, hemen txe, berakatza, daukau. Hau izango da gure kurrian oinarri edo, saltzian oinarri, orduan, tipula, asenario, botakotzat oliba olio, aputxo bat geixau, ez itxasteko, eta odan, sapori emoteko, tipula, asenarioa, berakatza, eta hau, alzan izen holan aragi bolan batzun oinarrixa, saltzan oinarrixa, igual asenario apurtxo batekin geixau, baina hau izango danez, gure kurria,
Bai. Ontxe botako zau lehengo desberdintasuna izango dela, jengibrea. Vale. Onduren, madras jengibrea, osea, kurria hemen didoa, osea, azkenean, madras kurria jengibrea dauka, kanela dauka, Bai. Ez, horrek osatzen dio pixkat, eta zer dauka, anisa ere badauka. Bai, behitu. Orduan bitu, ja, hor, madras zein da kurri hori daukala fruitu lehorrak eta bai? Hori izan da, korma kurria. Hori da. Hori da neuna da, niko suabia da hori. Bai, eta da, askoz be, suabia guaz, azkenian, fruitu lehor pila badauzka, eta fruitu lehorrak emante dutzei, ez dakit, gozotasun eta loditasun puntu hori, oso zona da. haragiakin da ondo juten da, orduan, kurriena mundu bat da, eta beti espeziena bera, mundu zoragarri bada, animatzen zaituzteguna hor sartzen, baina beti esaten duguna. Errezeta bat hartzen baduzue, ero gaurko errezeta jarraitu nahi baduzue, eta sekula ez baduzue kurria, ero berdin zait, edo zein espezia etxean berria sartu behar baduzue, koiarakara bat jartzen badu, zue bota, hori da, erdia bota jozue. Olakoetan, bi botako izkiogu, eta oraindik gozoa gongo da, kontu zibili barraz, espezia batzuek indarra handia daukate, eta horrekin nien alduzu, errezeta bat, ero ondu, ero izorratu, orduan, esaten duguna beti. Aldala, jun pixkanak aprobatzen, eta guk etxeanik arroza noizian behin, batzutan kurri hautzarekin iten dut, eta txikiei gustatzen zai, baina hori, puntu bat. Puntatxo bat. Bai, ezberdin egoteko, ez izateko arroz huria, zelen tofua eta segun gara hitz egiten, tofua berez zapore neutro bat ez daukala gehiegi, baina arrozak berak ez dauka zapore gehiegi. Arrozak hartzen du, ondoan, ero gehitzen diozu saldaren zaporea, o baratxuria bota diozu, paella batean, erabili duzu saldaren zaporea. Eta gero ni, saiatuko nintzen botatzen kurria, normalien erabiltzen duzuen errezetietan, hau da, dilistetan, edo ibiozu, kuia krema bat, bota, kurria purtxo bat, eta joen horrekin jolasten. Ze igual, platerago azkenean oso desberdine izan bida, zuek normalien itxen duzuen plater batekin konparauta. Baina, itxen bozue, hori, normalien ezagutzen duzuen plater batekin konparauta, behitu horrekin bai. Orduan, barazki honek, hemen txedabiz, erregosten eta erregosten jarraitzeko botakotzau, tomatia apurtxo bat, tomate kontzentratua. Botakotzau, estixa be bai. Estixan dako, koiaratxo bat, hemen dik. Oso ikutuarekin. Bai, hori da. Azkenean tomatiak emongotza azidotasuna eta estixak emongotza puntu goxua. Hementxe, soja saltxabe bai, puntu gazia. Azkenean, kurri japoniarra da. Beraz, ordoia beste puntu bat, ez? Saltzia. Gero jarriko bai, espeziak hementxe itxut bi. Hau da, atzo perrexila eta martorrixakin, atzo ez, aurreko astian, perrexila eta martorrixakin hori gabizena esaten, ez? Zein da, zein? Zein da kurria? Eta zein da? Kurkuma. Kurria esango nuke eta kurkuma? Oso ondo. Azkenean hau, kurkuma ikusten duzue, hau txabe bai txikixagoa dela, eta da askoz be horixkagoa. Eta hemen ikusten duzue, asko fijau bizarie, baina espezia desberdinen ikusten esatitxuak batzuk berdiak, hola nazi batzuk. Bai, hori da. Eta orduan, jende askok pentsatzen dago, ez? Kurkuma dara kurrian bardina, baina beste espezia bada, kurkumak ematotza kurriai bere saporia bai, baina koloria be pila bat, baina ez die gauza berdina, Beraz, kurkuma bai da kurriko osagai nagusienetariko bat. Orduan hemen txe bixak. Eta oin hemen hasi da txorienen ja, Espezia festa! Bai, hasi gara, gure bidaia hasi da hemen, India eta Japonia aldera, eta ontzen, errezetak ontzen, azkenean, espeziak, garai batean, nik, bitu, lehuna artikulu bat irakurri nezuen, Elkanok, bos txalupa juntzien, bat bakarra bueltatu zen, ekarri zuen hiltze eta espezie kantidadeakin, ordaindu ahal izan zutela espedizio guztia. Baina irabaziak izan zituzten, itxasontzi batek ekarri zituen espeziekin. Pentsa, nola egongo zin garai hartan, ero ze baloratuak, ero ze... Urria morua zan. Hemen txe, barazki salda, eta hau joango da, gutxinaka hor, kosinatzen. 10 minututxo edutziko. Arroza, listo. Hemen txe, kenduko. Eta ontsa zebi gara, tofua kosinatzen, edo tofu katxukurri hori da. Orduan, katxukurri errezetia da, zukitzen dozunean, aragi bat, edo arraina, arrautzetik, irinetik, eta ogi birrindutik pasata frigitxuta, hori kurri saltxakin gainetik. Hori da katxu. Katxu kurria.
ez dakit nondi datorren jatorrixa, izenan jatorrixa, baina berez hortik dator. Berez, guk tofua ingo, xerrak izango bazien moruan, trapotxo batekin nolan, aldanik eta ur geixena kendu, nik hemen jarri dut iragazten ze tofua normalia etortzen da, bere uretan, ez lehortzeko. Beti botatzen du. Bai, beti estalita etorten da. Orduan, hemen ingo duguna da, bizatitat moztu. Holan hemen txe, erditxik. Eta holan lortuko, xerra. Abazkinen ingo, behitu. Arrautza ez daukagu, lehengo irina. Gero ingo arrautza biharrian, ze bihau zeuse... Eusteko, ero ez? Bai, ingo almendra esnea, eta gero hogi birrindutik pasako. Eta hemen da, lehen esaten genuena, tofuari hemen ezingo genuk esan xerra arrautzestatuak kurriarekin. Ez, tofu xerra arrautzestatuak esan beharko genuke. Ezin da aragia deitu. Ezin zaio aragi deitu, ezin zaio gazta veganoa deitu. Hori, Alemanian duela urte batzuk atara zuten arau hori, hau da, jatorri vegetaleko jakiak itxura ematen bazioten, jatorri aragi jatorrikoei, hau da, saltxitxa ezin zaio deitu tofu saltxitxa bat ezin da esan behar da, tofu zurrun biloa ero tofu biribilkia. Ezin da deitu tofu hamburguesa, tofu opila, ez dakit, patata frigituekin. Eta Frantziara iritsi da arautegi hori. Eta Frantzian izan zen duela hamarkada batero, esneki enpresa potentek, lortu zuten, edari vegetalei esnea ez deitzea. Orduan eskatu zuten berai esan, deitzea hori, edari vegetalak. Arroz edari vegetala, soja edari vegetala, eta ez soja esnea, arroz esnea, eta honekin, berdina egin da. Hemendik aurrera, ze jenteak espektatiba batzuk egiten dituzuk, esaten badizute, tofu azpizuna. Eta ja, buruan azpizuna geratu zaizu. Eta zoaz, ja, pentsatzen tokatuko zaizula, ez dakit, azpizunan antzeko zerbait izango dela. Eta ez da izango berdina. Baina azkenean da, zeo, ez dakit, niri, legia da, ez? Baina niri ez tozta molestatzen, azkenean da, norbaitxe, ez da gezurra esateko da, horren formia daukala esateko, eta jendiai laguntza einekerako, behitxu hau aldozu, aragibolak izango bazien moruan, erabili. Baina beste izematekin deitzen behar zuke, azkenean beste produktu bada. Behitu, gaztarenanik askotan entzun du tofuarekin. Eta tofuak gaztaren gantik ez dauka ezer. Ez dauka zekusi gaztarekin. Igual itxura nolan, igual feta gaztan itxura edo gazta freskoan itxura, ez dakit. Laguna dauzkat erosi dutenak, eta gaina hemen errepikatuko du beti, tofua naiz eta ematen duen horrela jan aldala, kozinatu egin behar da beti. Berdin da, plantxan egin, egosi pixkat, mikroil labean sartu, pixkat kozinatu egin behar da. Gordinik horrela bere hortan, ematen duela gazta badala, eta jan aldala, ezin da jan, ez da jan behar, jan alda. Baina ez da digestioarentzako ez da horren ona. Orduan, zu jartzen baduzu honi, gazta veganoa, jendeak esatu, ni gazta nola jaten dut. Hartu, botako diot hemen irasagarra jarriko dio gainean, eta horrela jango dut. Ezin duzu. Orduan, nik uste dut horlako zerbait, eta batez ere, ez espektaktiba batzuk ero jendeak egin alditu, ez da, hamburguesa, zeitan hamburguesa. Eta zuk espero zu izatea, ez da, aragi, ez beste gauza bada. Ez da, Zima, ez da, nik uste da, zentzu pixkatekin... Honek zanjako bat emoten dago, edo... Patri, mesedez, ez? Ez, beste gauza bat egon gara, baina bitu... Ez da usetan esan bier txarrago edo nagoa da buenik. Hauek, esne torradak. Bai. Horrek esne torradan itxura. Zuk esnea hau hartzen dozu, pasatzen dituzu irinetik, gero hau arrautzatik eta frigitu, eta norbait esaten dizu, betxo, esne torradak, azukre pixka bat eta kanela pixka bat gero gainetik bota, eta itxura zolan ikusita, esango luke, bai, noski, gero hauan sartzen duzu, eta ez da esne torrada bat, batzuei gehiago gustatuko dozaile, beste batzuei gutxia. Esne torrada tofu saltxakin eta... Kurri saltzarekin esne torrada, baina itxura holan, lehenengo egia da, badaukala holako ideia bat eiteko, ez? Eta, kontua da, Euskal Herrian hori araudu hori ez dago, guk honi deitu aldiogu nahi duzu moduan. Bai, itxukotza hau katxukurria. Eta gure katxukurria nik sartu dut bi aldiz lehenengo irina, esnia, ogi birrindua eta gero berriz esnetan eta ogi birrindutik azkenean kurruskari hau egoteko eta aukitzeko eskola hau apurtxo bat lodixaua. Oso ondo. Eta joango gara, honek frigitzen.
Eta gero honek frijitzerakoan da, hori gazta izango basan, geratoko zan barruko bebe urtuta, hau ez da urtuko, gero ikusiko zu azkenean, emongotzora bero hori, bero puntu hori, baina, bueno, zaporian eta testurien, zaporia azkenean, gaurko zaporia izango da kurria. Ia esan dezagun, kurria izango da, kurria sartuko du agora. Bueno, kurria, bai, azkenean, kurria ikusi duzue, koiara datxo bat bota dutela. Saltza, baina kurri ikutua izango, baina, bueno, saltzarena, egiten dugun saltza. Eta kurria gukin dugu moduen, tomate saltza batekin indezakezu errezeta hau, Hartu eta betiko tomate saltza batein, kipula barazki batzuk hor bota tomatea gero birrindu, eta guko inpatri egiten ari dan berdina, eta tomatearekin zerbitzatu. Hori da. Berdin indezakezue, baina. Ero badau beste erresta bat, bakitzu honek alberginiak parmillana erara. Bai. Eta horrek itxen daue, parmillanan artian, geruzan artian, normalian, mozzarella gazta botatzen da. Bai. Eta orduan, honen antzerako hau itxen da, baina birrindu. Eta orduan, hori botatzen da artian, eta gero, legami nutrizionala putxo batekin, eta bueno, bertxio vegano azkenean. Da, atzia, errezeta tradizional bat, eta, hau moruan, hau normalian, oiaskuakin itxen dela, eta, beste buelta bat emotia. Hemen azkenean esaten duen, kurria interesgarria esan daiteke, jende helduak eta lan, koipeak eta agian gutxiago eta ez proteina sartu behar dutena gorputzean, baina, koiperik eta ez dutena behar, kasu honetan, koiperik ez daukagu, proteinak sartzen ari gorputzean, eta interesgarria izan daiteke. Edo txorin eta rentzako, nik bentzata interesgarri xabe bai, behitxu. Igual, gure publikoan artean, amama Juani da bere lagunen artean, ez da veganorik egongo. Betzetan dut. Baina, ziur aukiko dauela, iloba bat, biloba bat, alaba bat, seme bat, hori gero eta geisha dauzela. Beraz, bitxu, horrentzako, ondo torriko jake. Eta nik beti esaten duena, ez dala izan behar vegano hau jateko. Hau, edono jan behar, nik beti esaten duena. Gure etxean zer, dilistak eta ezer gabe prestatzen ditu. Lagun emate etortzen atxea eta zer. Saldiozu urdaia eta txoixu eta botatzen. Ez, etxean, ezer gabe jaten du. Hau friketzen joango da, baina egisa da, aukera bat emote otzazula, ze askotan nire lehen guzinean neska laguna, zan barazki jalia. Eta nire, familizara, etxera etorten zanean beti eta, ze jarrikotza. Jarri tomaten zala bat, tortilla patata bat, horrek barazki jalientzako gauza di, baina askotan esaten dut zuenien, sartzen zarolako naste batera? Beti berdina. Hori da. Bueno, makarri batzu tomatiarekin veganoa dira. Hori da. Oso goxua da eta mundu guztiai gustatzen zaizkio. Bueno, hontxe, ikusten duzu bezala, hemen txegabiz, hau frijitzen. Hora imongotza beste buelta bat, holan, urre kolore hau lortzeko, eta bai, ematen da holako kroketa handi bat, ez da? Eta frikitxuko aputxo bat geixau, gero ingoitxugu bestenak frikitxu, eta bueltauko gara hau birrintzen, eta aputxo bat jatera, ez? Noski, hortara gaba etortzen gara egunero, jatera. Oso, no? Honei emongotza bia bueltia, gure azkenengo tofu xerra, esan daike? Tofu xerra, ogi birrin estatua, kurri saltzarekin, eta gero asmoa da, birrindu saltza eta hauek hor bukatzea, pixkat izatea, saltzan, sapori hartzen. Saltzan ez di, hori saltza gero gainetik jartzen da. Bale. Horen apurtxo bat. Orduan saltzia, ingo birrindu, azkenean, gero, honek zatitxuak eta tipulan zatitxuak itxen baitxuzue finauak, leike holan zuzenian zerbitzatu testura artisauakin, esaten den bezala. Etxeko testuriakin, baina, birrintzen bozue, hobeto. Badaude horre, etorri gain, produktu batzuekin jendeak uste duela, hor, veganoak eta, ez, adi egoten direla, eta nik laguna bauzka veganoa direna, eta beti zu guzti izan duzula, ero olakoak ez daukatela animali jatorriko ezer, eta hor badaude nola honek gominolak, gozoki horiek gominola horiei, batzuk uste erabiltzen dela erle argizari erabiltzen dutela. Nik pentsatzen naben gelatina bezala erabiltzen zala holan arrainan gelatina da. Hola badaude holakoak eta beste batzu badaude horrek erabiltzen dira noski eta gero baita kanpoko geruza eta itxasteko eta erabiltzen da eta brillo ero emateko hori, honek gaina horrek hartzatxo horiek gominolaskoek, horiek uste dute eramaten dutela. Baitu. Gero ardoa ere bai, batzuk ardoa ez batzuk esaten dute,
bueno, ardoa, gaur egun gutxi erabiltzen da, baina garai batean, garbitzeko ardoa, egiten zen berotu, horri arrautza zuringoa botatzen zitzaizkion, arrautza zuringoak ardo hori berotzen zenuenean, egin iten zen, eta errapatzen zituzten hor zeuden zikin guztiak gero itxatzita geratzen ziren, gero flotatu iten zuten, goian, eta iragazi garbitu iten zen duen ardo hori. Hori ni peso jaten bitu, bezero batzukin, holan, tur batekin hasi nintzen itxen, eta garagardua, galdetu zuztien, veganua zan. Dani, segatxik ez da veganua izango da. Batzutan hori, filtratzeko da erabiltzen dien horrek sariek, batzuk izan den zena, arrainan gelatinekin eta erabiltzen zala. Argitze, oza, ez dakit. Bueno, dala. Hemen gure tofua. Bai. Proba izu, apurtxo bat. Pusti aldo temen unan probatzen. Bai. Aguzten nuen, zagabe. Bai, ez? Bauka puntua goxua, ez da? Saltza oso goxua. Azkenean, tofua daukaguna kurruzkari kanpotik. Xamurra barrutik, leuna. Eta esan duguna. Kombinazio benetan goxua, Zaporia ematen diona dana, kurriak ematen dio. Kurria saltza honek, gure kurria erabili duen saltza honek azkenean. Baina, bueno. Katxukurria. Baina, katxuna benetan, polilla da. Aztertuko unun dira torren. Zerbitzatuko? Ja, listo. Titau baten itxena. Oduan, platertxo bat, sakonatarako estasun... Sakonien ipini gehiago? Bai. Arroza oinarri jungo dalako? Hori da. Hori, baltza. Bai. Petxu, orduan. Hau da, plater kombinatu bat izango basan bezala. Orduan ingo. Arroza. Oinarrian. Hola, apurtxo bat. Oinarri izan. Gero hemen, karo, azkenean, kurri bat da. Eta hauka bere puntu exotikoa, ez? Esango. Eta orduan jendia ikustetan gako, martorri xabe bai jartzia, ez dakit tipulina, nik perrexia jarri oz, azkenean. Ostiralean hitz egiten genduen lima, ze garesti zegoen, lima pixkat birrindu eta olako basmatia arroz batiero, ikutu oso goxua ematen dio, eta benetan interesgarri izan daiteke, hori. Zunik txerri xerra bat emo? Horrela, bai. Ez da, aldo zue holan, behitxu, zatitxua purtxo bat, eta holan zerbitzatu. Horrela ja jakingo zuten esatu, hau, txerri txuleta hau ez da txerri txuleta. Holan ez da usera engainatzerik. Igual, gazta edo, dala, ez dakit. Nik horrela ikusita, bai, zerbait bexamelakin ero, bexamela... Bai, bexamela bakarrik frigituta. Bexamela? Berdin. Hombre, urtu ingo za, baina ez dakit, urdaia ero, solako paparra ero lan, ez dakit. Bueno, dena dakoa, tofua, nik holan itxuria ikusita, semei esango petxo, San Jakoboak inditut. Bai, da, jango zabien da, gero... Bueno, mosten hasiko ziren, da... Aita, dana San Jakoboa, dana gaztarekin inditut. Urdai azpiko ego, zehaztu intzit jartzea. Eta ero daztatuko zuten, desan, bai, goxua da. Betxo. Benetan goxua dauela, askotan esaten da tofua da, hori, jendeak, dauko, tofuakin, ez dakit olako erlazio arraro bat. Ez dutelako probatu, Patri. Askok probatu ez dutein. Ondo probatu. Eta hemen jarriko, perrexi, holan apurtxo bat, eta hau da, gure tofu, katxu, kurria. Probatzeko? Prest, beti. Prest. Bai. Bueno, probatu, hula. Bai, egisa da. Saltziakin eta arrozakin. Perrexiak emongo zadaik bere ikutua. Bueno, baina hemen dana, eta hemen, hau, afaltzeko plater bakarra izan, alda? Afaltzeko hau geixegi, ez? Geixegi? Osa, ni arroza baskaltzeko lan eta... Ez dut zaten, gure etxen afaltzeko jaten du arroza. Bai, ez, nik hau... Osa, nik baskaltzeko ingo, eta afaltzeko, honek igual lan frikituta, baina arrozarik. Ni nire ume ikentzen dieta arroza afaltzetik, astean behin ero berritan, eta... Arrozakin eta hau frikituakin? Oso gozua. Benetan ematen dauela, Benetan, ematen du ez, dana. Da, tofu katxukurria eta oso gozua da. Eta bain beste errezta vegano bat. Moldaketa, baina betiko errezeta. Bueno, vegano errezetekin, errezeta barazki jaleekin jarraituz, hau, veganoa esan izango,
gazta daukalako, lagun. baina hemen garagar legamia daukat. Orduan, kendu esakegu hau. Eta ingo duguna honekin da, ikuste dituzu hemen, olako barazki sostu batzuk, pasta pixka bat, gazta, behar duguna olako minestrone askar bat, era veganoan. Baita askarra... Askarra, bueno, askarra beti izostuak daukotzelako, erabiltzen du. Ez, gehien badau da, hori, momentu batean, zerbait askarra edo, eta izosgailuan barazkia beti dauzkagunez, ero izan alditugunez. Osa, freskua ez tozu bier, bakarrik tipula. Hori da. Eta gainera garbituta eta txikituta dago. Ez dugu erabili, hemen da bakarrik botatzea horra. Askarra izango da. Bai, asmo hori da. Eta hau nola egingo dugu? Gaina pasta ere egosi egingo dut aparte. Holan, askarra, ez dela inbeharko genuke, barazkiak 10 minutu egosi, eta gero pasta gehitu eta beste 10 minutu ere utzi. Nik uste, barazki hauek 12 gaz egin da daudela, 12 minutukin, orduan gero izango zen pasta gehitzea eta listo. Baina, kontatuko zuen nola ingo du. Lapiko zabal batean olio zorrota bat jarri, eta hor, kipula eta baratxuri erregosten jarriko ditu. Behin erregosita, tomatea gehituko diogu, pare bat buelta eman, eta saldarekin bustiko dugu. Salda irakiten hasten denean, barazki sostua gehitu, eta 10 minutuz egosten utziko dugu. Pasta egosi, gehitu minestronea, eta zerbitzatuko dugu horrelako legami garagarrekin, azkenean gaztan funtzio egiten. Legami garagarra espaduzu erabili, gazta, horrelako parmako gazta bat hartu, eta zerbitzatzen duzunean maira, gainetik bota, eta listo gongo litzateke. Nik ikusi nabenan, Bolonian izan nintzenean, joen ginen olako parmesano gazta itzen zaben fabrika batera, eta narabiltzen zaben honek, eurek ipurdixak deitzen zautzien, horrek gaztan azalak, horrek gogor-gogorak eretzen zienak, horrek zaten dabe, behitu, hori ja ez da birrintzeko eta pastakin zerbitzatzeko, baina horrek ipurdi pila bat geratzen jatzunean, danak bildu eta minestrone bat eitzen zabenean, hori zertzen zaben infusionatzeko. Eta emateko horre, ez dakit, gazta saporia. Igual askarrian 10 minututan ez dakit emongo zotan zeo zer, beraz... Denboratxo apurtxoa gehiago izan da. Bai. Hor. Eta hori, minestroneak berez da platerian zerbitzatzia, italieraz. Hori da bere esanahia, eta normalen itzen da, sasoian minestrone desberdin bat. Ze beti itzen da sasoiko barazkixekin. Gaurkoan ingo izostutakoekin, zera minestrone askar bat, baina hori udazkenekoa gauiko dau. Betikoa kuia eta barren gorrixak, ez? Eta horako perretxikoak, beti udazkenean dauzkien gauzak. Horre bai, horre bai erabiltzen dira, Patri, esan da, babarrunak eta horre bai, ordon nik, supatzea dut, udazkenekoak hor, babak eta jaso ditugu laleketatik eta... Igual potxa batzuk, iraian edo ingo ditugu, ere iralda. Eta hori ukitzen dituzte, ikusiko zuen minestrone desberdinak, hau da, batzuk pastakin, lekaliekin, arrozakin, jendiak botatze dutze, berez, errezta pila bat. Eta hobe, errezeta bakar moduan jateko, ez? Nik uste dut hemen, plater bakarra hau, minestrone egin izan dugu, beste behin edo txorien egin genuen, eta esan, barazkia dira, baina plater potente bat ikia badao, zupentza honi pasta botatzen badigu, arroza, gero babarrun batzuk, azkenean jaki trinkoa ateratzen dara hemen. Bai, itxen zan nahiko ondixa. Orduan, nahiko osua. Erromako imperua baino lehen, pasozen horako, lehen egondako da tribu batzuk eta ez zaukien ez elikagai asko, itxen zabina da barazki desberdinak txikitu, eta gero irinakin eta urakin olako krema moruko bat. Baina gero urtietan asezienian ogisa jaten, inzabina da irinakendu, eta bakarrik sopa bezala utzi, hau da barazkixak eta ura, eta gero ogisa itxen zana, ogisa bakarrik jan. Eta horaz izan, minestronea ezaguna itxen. Eta, gero munduan zier zabaltzen. Nik bentzatzen bakarrik italian zala, baina minestrone sopa pila bat jaten omen da, hori, Ameriketan. Bai, horra, azkenean, ez, italiar migrazioak hori izan du, ez, migrazioak, ez? Joan izan direnean, beraien errezetak, eta, Argentinan eta osoikoa dira, eta asko daude, pasta, pizza eta oiko osagaia dire Argentinan bat ez be. Baina, bestietan, adibidez, Ekuadorren, itxeitxuste dilistekin, patatekin eta makarroiekin. Olako, minestropa sopa bat, Venezuelan itxen da hilarrekin eta aragimota desberdinekin, eta Perun itxen da fideo batzukin horan lodixekin, eta botatzotze handaukien patata desberdinak, eta gero gazta freskua bai. Horan bukatzeko. Beraz, oinarrixa barazki sopa bat, ez dakit, Juliana sopa izango zen hemen holan antzerakuena?
Bai, baina, bueno... Juliana sopa lehortua da, baina, bueno... Bueno, baina Juliana sopa saltzen dute lehortua, baina etxean eitea badago barazki normalekin, hartu eta txiki-txiki moztu, bai. Hanik normalian barazki lehorrekin itxen dute. Minestrone sopa ere saltzen dute, aukera dago, holan lehorra sopa sobredun hoietan, nik gehiago zen bizut, autokaranan badauzkat horrelakoak, baina hoiek ere beti bezala, ez? Minestronean saltzen da holan sobretxotan? Sobretxotan, baita, bai, baina barazki, azkenien di barazki txiki-txiki pila bat egin da, eta goxua da, hor, kalidadia beti bezala, ez, pixkat gehiago ordaintzen baduzu, onagoak ero txarragoa dauzkazu, baina nikolakoa badukate autokaranan, da esan oso praktikoa dira, ze horiek azkenean ur pixkat berotzen duzu, gero hartu, bertara bota, eta 5 minutuan sopa askar bat daukazu, eta neguan, holako... Bueno, eskertzen da holan berotxo. Beroa, eta bikain. Hori da. Eta, errezetak eta zabaltzen die, mundutik zier oso errex, edo urtietan zier, bidaiatu dugu oso errex, baina guri ez jaku berdina pasatzen, ezta? Gure gorputzak, herrialde batetik bestera zui esenean da, ordu batzuk pasadienian, hor agertzen da jet laga. Hau da, zure gorputzak, zure gorputzak azkenean dago itxuta, Euskal Herriko ordutegira imaginau, eta orduan joaten bazara, egun baten Tailandiara, karo, han igual sortzi ordu, ero gehiago? Ez, Tailandian zen 6, 5 o 6, hortik, enaz akordaten ja. Da, karo, 5 ordu gehiago di, orduan, zure gorputzan dako, dan aldatzen da. Aldatzen da, lo itxen dozun ordua, aldatzen da, jatorduen denbori, aldatzen da, dana. Orduan, oitxun bida. Zuz, jetlaka eta aukitzen dozu? Ez da git, Mexiko bidaian ero izan zen, niko esan, bidaia luzea izan zen, lehenko aeroportura jutea 8 ordu izan ziren kotxean, eta dana izan zen, pixkat horre, nekatu eta esan paliza izan zen, baina ume gero, gaur egun ordu aldaketa izaten danean, ordu aldaketak jenteak ere nabaritzen du, eta hor ordu beteko aldaketa izaten du bakarri. Eta batzuei, ordu bete lehenago jeiki, ero ordu bete lehenago ohera jun beharra, nabaritzen du, pentsatu 8 orduko aldearekin. Pila bat. Paliza. Bueno, hemen, hauek ja errebosten, tomatea osori badaukagu. Tomatea laukitan moztu, ze minestrone sopak hori badaukat, tomatea. Honi, buelta batzuk emango diogu, eta gero ingo duguna da, saldarekin busti. Salda irakiten hasten danean, barazki salda bat, noski, ero urarekin, beti zapore gutxeu. Barazki salda irakiten hasten danean, piperbeltz pixkat botako duz. Barazkia bertara bota, eta guk izostu egarriko ditugu, baina potoko menestrak, deno daukagu etxean bat eman, ni behintzat handauzkat bueltaka. Horrek berrera biltzeko, erabiltzeko parkatu, ondo etortzen da errezeta. Oso ondo. Azalde ikustut iluna. Iluna, ez? Gorritu inditu lehenengo. Gorritu inditu, salda iken baituzu barazkia, gorritu. Hartu eta olio oso gutxi eta R puntu bat eman, beste ikutu bat hartzen dute. Hor, aragisaldak ere, badaude aragisalda doblea, eta hor izaten zena da, labean iten genituen azurrak eta barazkiak R. Baina R, eta gero... R, benetan R. R. Eta gero horiek iten genituen urarekin estali eta salda normal bat, eta beste ikutu bat ematen dira. Beste ikutu bat ematen dira horrek. Bueno, honi, egurre emango diot, hauek iragazingo ditut, eta dagoeneko orduan, gure pasta prest izango dut bukaeran, horri gehitzeko, ur pixka bat, bota dion, nik beti gatz askorekin horrela ikasi genuen, da nik horrela jarritzu egiten, pastak gatza hartzeko, gatz askorekin egiten du, baina gero, buelta bat ematea, ondo etortzen da. Apurat iragazteko. Bai. Zer bideiatzen da bai oso errex gaur egun? Zerek? Zer? Zerek bideiatzen da gaur egun oso errex, bai? Zeinek? Interneteko websaiak. Bai, horrek, azkar, dirua herrialde batetik bestera bialtzea, gero ez, zure bizilagunak zuri 2 egun zati tardatzen ditu hain beste. Transferentziak eta? Transferentzia zati tardatzen dute 2 egun transferentzia bat egiten. Nik zurekin zuzenean hitz egin aldo zu Tailandian zaudela holan telefonoz, eta transferentzia bat egiten zati. Hori bankuen kontua, hori gagu hor ez gara sartuko. Gu sartuko gara itxatxita websaien. Zer da hori? Da, EITB-ko website berria, laizter, urri bukaeran egongo da primeran plataformien, baina, momentuz, Instagramen dau, era badauki hor kontu bat,
itxatxita EITB, eta hor aldozu jarraitu bikote baten, hor nundik norakuak, eta gainera, saioak izaten dira, gu hemen egoten gara 50 minutu, 55 minutu hor, dale, que te pego esaten da bezala, eta han, 80 segundo. Eta kobratu egiten dute horretik? Eta gure berdina gainera. 36 saio, 80 segundu bakoitzak. Ez da eskubiderik. Ez da eskubiderik. Adrillo hemen, espinakak, zehazerbak. Serio? Hain motzak die? Serixo. Hori, aldozu bere Instagram kontuan oran begiratu, eta bestela, esatu dut emozuan, primeran. Eta, kontako zute historixia? Konta, nik, a ber, 80 segundutan? Kontako zut, saiatuko naz. Denbora. Bikote bat, ezagutzen die diskoteka baten. Ai ama. Erakarri itxen die, joeten die komunera sexua aukitzera. Baizera, komunetan zikina dauz da. Eta itxatxita geratzen die. Eta orduan, joeten die urgentzietara, karo hor. Itxatxita geratzen die. Ez da komunikaria. Eta, hor azten die, kontu hori grabatzen eta Instagramera igotzen, eta hor hori azten die, gehiago ezagutzen, eta... Itxatxita daudela. Itxatxita daudela. Eta, hor da biztorixia. Hori da. Ikusgarria. Bakizue, nik bintzat jarraituko du, gai moduan, berezia bala bintzat. Eta guk honi, hoxe, irakiten azten danetik, 10 minutu itxoitea bestarik ezeko falta, eta pasta bota, gatz puntuan jarri, eta garagar legami pixkatekin probatzen. Eta denbora pasata, 15 minutu izan dugu azkenean, Hemen daukagu, gure minestrone sopa, prest. Eta, badazpada, irakiten dagoela hon txatarako zu, ez? Horea momentu ona, gure osapoiak eta erreteko. Betxu, ni gauza ez duana holan aguantatzen da, zerbait hotz ataratzen dizutenea. Putzeitea, bai, erre egiten eta hori. Baina soluzioa badauka berua. Hotza atatzen badizute zerbait, holan, kafesne bat eskatuta, epela atatzen dizuten, ematen dita, morro bat esaten, berotu horiek. Bueno, hemen esan dakoa, aukera veganoa izango zen. Zer ingo du, veganoa o barazki jalea? Veganoa. Gaur egun veganoa da. Baina bestean badaude barazki jaleak, esnekiak eta arrautzak jaten dituztenak. Ez, gero jarriko, ingo egun bat, olan, gaur ingo barazki jalea, veganoa baino. Horren dago gazta izango zen. Hemen daukazue gure minestrone veganoa. Eta azkenean berez minestroneak, vegano izango zen, hau askar hori da, baina gazta edamaten du, bestela, nidak edala, txerrik egirik ez dauka. Bai, hau bero da, irakiten egon da, hau da, 100 graduta egon da, laro eta mazazpira, utxinez. Boxua, azkenean barazki salda beba, egon da 15 minutu, beste osagaiekin eta gaztak, gure gaztak, sasi gaztak ematotzen ikutua, pasta nabe bai. Tomatia nabaritzen da baita, tomate saltza botatzea ondo etortzen da. Zuk esan niria afaltzeko zala, eta nik esan dut afaltzeko zala lodixe gisa. Nik pentsa niria baskaltzeko eta hau afaltzeko. Esan da gero, bihar Txekiar Errepublikara joango gara, eta handi zekarriko du? Zbezkobek, bihar izan eta kontauko dugu. Agur?